Txino, maia jartzetatzeago. Zitziko mendiko, hartatuko naz, pixka bat. Makurtu ez, hando, ezak ez da, fuerte ditzen. Zer, makurtu hor parez, parel, askelazutan buken. Ziren da? Ez itxoin, jazta, hasi da, Facebooken ez da baino horrein dikitxu pixka bat. Bai, jazta, 3 pertsona. Negazo, hasi jende gutxi hauken eta duta baino negazo. Bueno, arratsalde on denoi. Esan bezala, gaur goizen, sare sozialetan jarri dizudan bezala, gaurko saioa berezia izango da. Gaurko saioa zuzenduta da adineko jendentzat. Adinekoa badakit ez dela oso gauza zehatza. Ez da bat ere erresa pertsona ezagutu gabe ariketak bidaltzea. Ni gaur bidaliko dituen ariketak orokorren gaitasun fisikoa ja mugatua daukaten pertsonetzako izango da. Bai, esan dako adinean gora doazenak. Orduan, oiko saioa nahi baldin badezue, hobe dezue grabatutako bat egin. Ze gaurkoa oso arine izango da. Izango dira gomendioak batez ere, pertsona horiek nik orain arte egindakoak egin ezin zituzten antzat, baina arinago hauendik. Ez da tarteko zerbait, hauek oso arinak izango dira gaurkoak. Orduan, zuek egokitu. Orduan, hasiko gea aulkian zutik, gero ingo ditugu oinezko, oreka eta koordinazioko ariketa batzuk, mugimendukin, eta bukatuko deu, edo eserita edo zutik, nik eserita ingo dituz, baina zuen gaitasunen abera zutik ere egin daitezkeia indar ariketa batzuk eta mugikortasun ariketa batzuk. Eta gaurko saioa hori izango da. Hasiko gea, orduan, jarriko zeate aulkian eta hasi zaitezkete, aulkian besti gabe, hanka, aurre eta atzea, unate. Hogei segundu. Eta beste erekin ere, berdin, mugitu zazte hanka pixka bat aurre eta atzea. Hoi esan dakoa, aulki batek beti lagunduko izue oreka mantentzen. Orduan, berdin egin dezakezue alde batea eta bestea. Eta bestaldea. Kontuan hartu, aulkia ondo jarri behar dela eta aulki sendoa izango dela. Gero hasi zaitezkete ariketa hori. Apoiatzen zeate pixka bat, oreka mantentzeko eta horkoak hilo eta jetxi. Horrela, 10 aldiz. Hilo eta jetxi. Begira da aurrea. Gaur ez egin agian, dena bihar, auketek eta ez izateko. Urrungo ariketa izango da, hor bertan jarrita eta egingo dugu. Venga, alde zuen tokiaino, horkoa hilo. Honean egiten badezu honea, baina behartu gabe, hasi iran suabe, eta gero, nahi badezue, saiatu zaitezkete, gehiago mugitzen. Importantea da, egun hauetan etxean baldin bazaudete, pasilloan ibiltzea, gutxienez 20 minutu, ez ez erratik jarraian egin behar. Egin dezakezue 2 orduro 10-15 minutu, eta gero ariketa hauek ere egin behar dira. Adinean goragoa zela, gure giharrak ahultzen doaz eta landu egin behar da. Gomendioa da, gizonetan, nahiko, guain hasiko gea, horrela jarrita, gora eta bera. Zuek ikusi noain hilotzen dezuen. Esaten nuena, giharren ingurun, zan, egin behar dela, indar lana, gizonentzago gomendatzen da 40 urtetik gora, eta emakumeengan 35 urtetik gora. Orduan,
Vale. Orduan hori oso importantea da. Venga, hauen jarriko gea horrela, eta irikiko ez alde batea, eta bestaldea. Irikiko ez alde batea, eta bestaldea. Iriki alde batea. Ariketa hauek, 10 bat aldiz egin ditzakezue, Venga, urrungo ariketa egingo deu, antzekoa, atzeaka. Hor, atzea, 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 atzea. Vale, oso ondo. Bueno, baina aulkia kenduko dut, eta gero egingo ditugu ariketa batzuk eserita, bai. Orain egingo dugu, zutik, zuek ere norberaren oreka eta zenbatekoa da, orduan, ariketa hauetako batzuk desoreka puntu bat markatzen dute, orduan, gehiagizkoa baldin bada, etzazu egin edo bestela laguntzarekin. Hasiko gineake, oinez tokian, belaunak pixka bat altxatuz. Nate hartu 20 segundu. Ingo ditugu 20 segunduko tarteak, eta ez da, 12, 13, 14 ariketa jarri ditut, 2 aldiz egingo duena. Besoak muitzen baldin badituzue, oreka duta. Beti hanka altxatzeakon kontrako besoak muitzen da. Bueno, urrungo egingo dugu. Hanka iriki, beste elkartu. Iriki, elkartu. Hau baita ere, zuek, zuen musikarekin indezakezue musikan erritmoan, baino pixka bat. Iriki, elkartu. Eta zuek zuen erritmoan. Azkarrago izan daiteke, pixka bat, belaunak tolestuta, pum, geroia, bueno, zuen ritmon araberan, zuen gerria pixka bat moitu, eta bat. Vale, bueno, guain ingo deu, hontan, mugikortasuna ere landuko deu pixka bat. Purua ikutu belarren gainen, belaunak ikutu, baino gora begiratu, pum, pum. Etzazu belauna, hillo, eta jisteako gorputza zuzen, pum, pa. Pum, pa, pum, hortxe, bizkarra zuzen, belaunak tolestu pixka bat, eta ikutu. Zuek ikusi erritmoa noraino ematen dezuen, Venga, urrungo izango da berdin, baino gurutza duta eta ingo du. Bat, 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 gurutzatu, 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 hortxe, moitu, moitu, pam, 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 pam. Vale, urrungoa, ingo dugu pixu aldaketa. Hor zaudete, hankak iriki pixka bat, eta pixu aldatu, hanka batetik bestea, eta nahi badezue, apoiatu punta pixka bat. Hortxe, pum, egiten duzue, pixu guztia bainontan, pixu guztia bainontan. Nahi badituzue, beso moitu ditzakezue, bilgo atea, hortxe, ora, hori zuek, zuen erritmon orekan eta gaitasunen arabera. Vale, bueno, guain ingo ditugu, 2 pauso lateral, ingo dugu. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Iriki elkartu, iriki elkartu. Haure, zuek ikusi, ritmoa, bat, bi, bat, bi. Bat, bi, bat, bi. Hau musikarekin ere, bueno, dantza pixkatin dezakezue, hortxe. Bueno, oso, ritmoa, baina, bueno, indesa ez duen, ez duena, bueno, baina badu berdina, baina, atzetik gurutza duta, iriki, gurutzatu, iriki, elkartu, iriki, gurutzatu, iriki, elkartu, tengo dugu, bat, bi, hiru, lau,
bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Erritmoa esan dizuet, zautu gabe pertsona oso zaila jartzea. Orduan, norbeak ikusi behar dezu, mantxo egin behar dezu, mantxo goi. Bale? Venga, urrungoa, egingo deu. Venga, hau, egingo dezue. Iriki eskubia, bat. Ezkerra, eskubi. Ezkerra eta baina ezkerrateako dugu berriz. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Neba ez du besok, neba egin dezazu, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Vale, hor koordinazio gehixo gorekin. Vale, bueno, urrungoa egingo deu, hau kombinazio bat egingo deu, Orpoa, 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 aurrea, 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 aurrea. Eta urrungoa egingo deu, atzeaka. Gertatzean atzeaka desoreka puntu handigoa da, orduan, izango da. Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, atzea apoiatu, hortxe. Venga, eta bain ingo deu. Orpoa, orpoa, atzea, atzea. Orpoa, orpoa, ahi barkatu. Orpoa, orpoa, punta, punta. Orpoa, orpoa, punta, punta. Orpoa, orpoa, punta, punta. Vale, eta indezakezu berdina, hankekin, alde batea, Orpoa, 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 orpoa. Ingarren aurrea, egia egiten dugu, giro pixka batekin, pum, orpoa, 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 orpoa. Vale, urrungoa ingo deu, bueno, joku modun, bakoitza bere ritmon, Belarrik, sorbaldak, gerrik, belaunak. Belarrik, sorbaldak, gerrik, belaunak. Eta bain ingo dau, bi batea. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Ahi, barkatu, nastu nahi. Pam, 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 pam. Hortxe. Belarrik, sorbaldak, gerria, belaunak. Oso ondo. Bueno, urrungoa izango da, hau ja, pikin bat zaixegoa, goatu, hau izan egun hauetan, Eskubi aurreatu, ezkerra, bat, bi, hiru, ezkerra, eskubi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, txa, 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 bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru. Venga, eta guain, orkoak gore ingo dugu, Pum. Ingo dugu, ariketa baik aldala, ez ditu ingo besti gabe horrela, beti rebote txiki batekin, Pam, pam. Goizuek ere, esan dakoa, nik ez dakit zein egingo duen ariketa, orduan, norberak egokitu behar du. Eta ariketa guztik ere, beste ritmo batekin eta jauzi gehiago eman da, edozein jentzako aproposak dira. Orain, berriz ere ingo ditugu denak, beste 20 segundu. Vale? Venga, oin ez tokian. Venga, oin ja, ez dut esplikazik emango, nola ja eman ditudan, oin segidu egingo ditugu denak. Ritmoa,
hau ere, egin dezakezue pixka bat, orpoa elterata, beste gabe elkartuta. Belarri eltutu, belarri eltutu, guai, egingo dugu, isu aldaketa, eta esan dago hemen egatzen duten, besoakin, edo bik batera, edo alde batea, edo, hortxe, isu aldaketa bat egitea. Bueno, guai, egingo ditugu bi pauso, bale? Bat, bi, bat, bi. Bat, bi, bat, bi. Hortxe. Erritmoa berriz ere, niguan azkarrei egin naiz, ez zuek ikusi, ritmoa, Importantea, oreka mantentzea, hemen, helburua da osasuna hobetzea, ez arazo gehiago sortzea. Bale. Guain ingo deu, berdina, nio atzetik guruntza duta, Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, hortxe. Eta txalo bat emango deu, elkartzeako. Hortxe. Eta bain ingo deu, V-a, hasieran, goatu, Bat, bi, hiru, lau, eta hoen berdinakin ateako gara, Eta dezue, bat, bi, hiru, lau, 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 bale, venga, beste bat ingo dugu. Guain, orpoen ingo dugu, bat, bi, orpoak aurrea. Musika jartzen badezue, musikan ritmoan ibili zaitezkete, atzea. Erritmoa esatizuet, musika jarrita, edo zuek eraman, Eta guain ingo deu. Eta atzea. Orpoa. Bueno, a ver urrungoa zein da. Bueno, urrungoa zan belarrietako, hasiko gara, belarri sorbalda, gerria belauna, belarri sorbalda, gerria belauna, pam, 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 eta bain guruzo dita, belarri sorbalda, gerria belauna, belarri sorbalda, gerria belauna, belarri sorbalda, gerria belauna. Oso ondo. A ver, guain, vale. Txa, guazu, Bat, bi, iru. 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 Hortxe. Eta musikarekin ere, eta bain bukatzeko, belaunak gora, baino, norbeak ikusiko du noain dezaken, rebote txiki batekin, edo besti gabe, gora eta bera. Eta behar gara ez dolkiak, altziarekin, Vale, bueno, orain, proposatuko dizuet, zutik egin dezakezuen
ariketa bat mugikortasunekoa, hau ere, nik ez dakit zen mugikortasun maila ez duen, baino, izango zen sorbaldetakoa, ba hola, alik eta urrutien, norbeak ikusiko noraino, bestearekin ere berdin. Hau, egin dezakezue bost edo 6 aldiz, edo biekin batea. Eta, gaitasunen arabera, aurreko egunetan ere, pektoralak eta sorbaldak lantzeko, ariketa hau ere oso egokia izan daiteke. Pertsona egokientzat hauek ariketa egokiak izango dira, batzuentzat hauek oso arinak izango dira, bale? Bueno, guain egingo deu, sorbaldak, honeaino, baino vertikaleaino bakarrik, Venga, hor, hortxe, hauekin batez ere airea, sorbaldetako indarra eta mugikortasuna. Importantea da, esandakoa, mugikortasuna mantentzea oso garrantzitsua da, ez bestela, oso mugatuta sentituko gara. Hau, bai hartuko nukela pixka bat, bicepsak lantzeko, bicepsak dira, ariketa hau laguntzen edo eragiten duten ariketa. Orduan bai izango zen horrela jarri, eta kiloganakin edo 500 gramo, 10 aldiz egitea. Bai ni hain naiz, egia esan igual tartekatuak egin behar nituen, besotako bat, hanketako bat, besotako bat, hanketako bat. Bale, hanketako bat ingo dugu naten. Bai, horrela jarrita, bizkarra zuzen, eta saiatu hanka luzatzen. Hemen, jarri ezazue baita ere pixu txiki bat hanken, baina nik uste nahikoa da horrela. Hemen nahi geha, kuadrizepsa lantzen. Egiteako, ea 10 aldiz bat izakin. Vale. Bueno, baita egin dezakezue, hortxe, altxa, altxa,
Antxa, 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 eta berdina, alde batean, jetxi, eta jetxi, minik hartu gabe, baina pixka bate, alde batean, jetxi, eta jetxi, Bale, oso ondo. Guain, bestea, memo bigarra pixka lantzeko eta era beren mugikortasuna ariketa hau egitea. Buruan atzetik, hortxe, ikutu lepo atzetik eta luzatu. Ikutu lepo atzetik eta luzatu. Hau ere nik uste ez dula merezi, pixu gehiagik. Gomak oso tresna interesgarriak dira, gomak daude erresistentzia ezberdina egiten dutenak, eta orduan goma batekin hartu goma, lurren lotu eta gora, eta eta beste ariketa egin dezakeguna izango zen, egin ditugu, egin dugu hasieran, hola, egin dugu hola, egin dugu hau, eta hau ere egin dezakezue, aurrea eta atzean, eta alboetara ere berdin izan daiteke, iriki eta itxi. Orduan ikusi duzu hemen, eserita egin ditzakezu, baina gogoratu, bizkarra ondo apoiatu atzen, ondo jarrita, eta egin ditugun ariketa guzti. Bueno, hanketako indarra oso importantea da. Orduan hemen, bi aukera emango izkizuet. Zutitzea eta esertzea oso ariketa ona da indarra hartzeko. Orduan, batez ere honek kezkatzen hau esertzeakon, baina hilotzeakon jarri apoiatu hankak eta orduan egin behar duzu indar pixka datorrea eta gora, bizkarra zuzen, eta esertzeakon berdin, berdin, begira datorrea gora eta tira, hau, egunean zehar, 8-10 aldiz egitea, oso nalitzateke. Gaitasuna baldin badezue, 10 aldiz segido egiteko, segin ditzakezue. Eta gero badugu, ariketa hori zaila egiten bazaizue, horrelako aulki batekin, bi aukera egiteko. Altxa honeaino, eta orduan nahi geha, besoak, lehen ariketa honekin egiten gendun, lantzen gendun gihar berdina, baina ariketa intensogoa lantzen, eta baita ere egin dezakezu ez, zuzenen, goraino, eta beraino. Eta besoak dauzkaten aulki, errazten dutena da, esertzeakon ere lagundu itezeala. Hemen bai egin dezakezu erlako aldin badukazue, serieak, zuek ikusi, baina, osas igual, 5 aldiz, eta egunean zehar, egin 3 aldiz, baina ariketa hauek, asko lagunduko dizue. Bueno, eta nik uste gaurko nahiko izango dala. Bueno, diré algunas palabras en castellano porque sé que hay personas que no me entienden. La sesión que hemos hecho hoy es fundamentalmente para personas con una movilidad reducida, con una capacidad física ya un poco reducida. Es difícil adecuar los ejercicios sin conocer a las personas y sus capacidades. Entonces, bueno, pues simplemente viendo los ejercicios podéis imitarlos. Lo importante es recordar que a partir de cierta edad es muy recomendable hacer trabajo de fuerza y de movilidad. Entonces, bueno, pues mi recomendación es que hagáis estos ejercicios todos los días, que caminéis por el pasillo, no seguido, pero todos los días como media hora, puede ser 3 tramos de 10 minutos, y si es posible y si vuestro equilibrio y vuestra vivienda lo permite, que subáis y bajéis escaleras. ¿Vale?
Bueno, esandakoa, gazteleraz esandakoa pentsatze denok ulertuko zenutela. Orduan, animatu itzazue, zuen ustez, zuen inguruko norbaiten badaiteke ariketa hauek mesede egingo diotenak, pasaiozue grabazioa eta animatu zazue egunero edo 2 egunez behin behintzat egitea. Hasieran 2 egunez behin izan daiteke, baina 2 astetan egunero egiteko modu Eskerik neongo. asko izeba gertu. Oso ondo, bueno, bihar gehiago, venga, ondo izan, agur.